Kaixo eta ongitorriak gaurko saiora. Gaurkoan Naturkoneko kidea den Aitziber Saroberekin hitz egingo dugu. Dena den, lehenago has gaitezen beste edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1854ko martxoaren 10ean Pablo Sarasate biolinista jaio zen Iruñean. Gainera, 1957an Osama Bin Laden Al-Qaedako burua jaio zen. Urte bat beranduago, 1958ko martxoaren 10ean Sharon Stone aktore estatuatuarra jaio zen. Eta hurrengo urtean, 1959an Tibetek Lhasa hiriak 10 urte okupatuta zeramala eta Txinari aurre egin zion, baina porrota jasan zuen. Goazen gaurko lerroburuekin. Berrogeita hamar koronavirus kasu positibo berri zenbatu dira Nafarroan azken egunean. Txibite lehendakariak Alsasun iragarri duenez, Saganako lanbide heziketako zentroak gaur egungo zikloi eutsiko die eta ziklo berri bat gehituko du. Fernando Barrena EH Bilduko eurodiputatuak adierazi du Puigdemont, Comín eta Ponsatiri Europako Parlamentuak immunitatea altxatzea erabaki politiko izatiaz gain, Espainiako enbaxadaren eta delegazioaren joko zikinak agerian geratu direla. Datorren astean jarriko dira abian Iruñeko udalak hiri osoan zehar jarriko dituen ibilgailu elektrikoendako 33 kargadugune berrietatik 5. Ostalaritza eta turismorako diru laguntzak martxoaren 15etik apirilaren 14 bitarte eskatzeko aukera zabalduko da. Nafarroko Gazteriaren Institutuak 330.000 euro banatu ditu Nafarroko 40 toki entitateren artean gazteen parte hartzea programetarako. Punto de vista zinema dokumentaleko jaialdia aurrez aurre eta online jarraitzeko aukera izanen da. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, arratsaldeko 4etan Katakraken Igel argitaletxeak Jakobian eraikina eta familiako lexikoa liburuen aurkezpenak eginen ditu. Gainera, gaur ere arratsaldeko 6etan Zibikaneko haur liburutegian Jaione Urtasunek ipuinaren ordua eskainiko du Abentura ipuinak Pontxarekin izenburupean. Gaur eta 6etan ere, Nafarroako liburutegi publikoan Luka Ostruka ipuinaren saioa eskainiko dute 4 urtetik gorako haurrentzat. Eta gaur ere, Koskak antzerkia egonen da antzerki eskolan arratsaldeko 7etan irriziklo jaialdiaren barruan eta sarrerek 4 euroko prezioa dute. Bihar bestalde, udaberria segituan dator saioa izanen da Ingurumen Hezkuntzako Museoan 4 eta 10 urte bitarteko haurrentzat. Saioa 5:30 izanen da eta lehenagotik telefono bidez izen ematea beharrezkoa izango da. Ostiralean, Haizearen egia film laburra eta Saharari buruzko solasaldia izanen dira Txantreako Euskaldunon biltokian arratsaldeko 7etan. Eta asteburuari begira, larunbatean goizeko 12:00 familiendako ilargi antzerkia egongo da Mendillorriko Zibiboxean. Larunbatean ere, baina arratsaldean 5:30 yoga familiartean egiteko aukera izango da Txantreako Kirol eta Kultur elkartean. Jarduera 3 eta 12 urte bitarteko haurrei zuzendua dago. Larunbatarekin jarraituz, Atarrabiako kulturetxean Pirritx Porrotx eta Marimototxen amaren intxaurrak ikuskizuna izanen da. 2 saio eskainiko dituzte, bata 4:30 eta 7etan bestea, eta sarrerek 5 euro balio dute. Gainera, larunbatean ere, Ibilbedik kontzertua eskainiko du Katakraken. Beltxarga beltza aurkeztuko dute 2 saiotan, lehenengo arratsaldeko 5etan eta arratsaldeko 7etan bestea. Horretaz gain, arratsaldeko 6etan Berriozargo entzunaretoan, ilargiaren atzean antzerkia egonen da haurrentzat 3 euroko sarreraren truk. Ta larunbatarekin amaitzeko, arratsaldeko 7:30 Burlatako kulturetxean Agoan taldearen kontzertua egongo da. Igandera pasaz, goizeko 12:30 Klikla Rezikla antzerkia egongo da Sarrigurengo udalkarpan 3 urtetik gorako haurrentzat. Igandean ere, baina arratsaldean 6etan Norazoaz Kalamiti antzezlana izanen da ikusgai Antsoaingo antzokian. Eta bukatzeko, igandean ere arratsaldeko 6etan eta Txantreako Euskaldunon biltokian Lego 2 pelikula ikusteko aukera izanen da lehenago WhatsApp bidez izena eman da.
Gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu orain. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, txertoak 185 murrizten ditu COVID bidezko kutsatzeak osasun langileen artean. Argazkiaren bidez aldiz, Torresek kaleratzeak 162tik 114 jaitsi dituela jakinarazten du. 77 bere Torres Delortzeko plantan. Gainera, UGTko ordezkari bat hauteskundeak aldatzen harrapatu dutela ere jasotzen du Notiziasek gaurko azalean. Bestalde, Nafarroan 12 egunetan lan istripuzko bigarren heriotza izan dela nabarmentzen du. Baita, Oiok ultraindarkeriaren biktimen txostena Madrilera bidali duela ere. Horretaz gain, berako enpresa bati 313.000 euroko iruzurra egiteagatik 2 urteko kartzela zigorra ezarri dutela aipatzen du. PSOEk hizkuntzako ofizialei buruzko proposamena bertan bera utzi duela ere azpimarratzen du azalak. Eta Nafarroan, lanbide hezkuntzako ikasleen 186 lana aurkitzen duela ere nabarmentzen du. Azkenik, Iruñean elektrikoentzako 33 karga puntu izanen direla aipatzen du. Mundialeko froga bat Los Arcosen izanen dela azpimarratzen du eta punto de vista esentzia galdu gabe egokitu egiten dela jasotzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra, osasun sailak San Jose Zubiko itxiera mantendu nahi duela da. Argazkiaren bidez, Iruñeak karga elektrikoko puntuak biderkatzen dituela nabarmentzen du. Bestalde, Europako Parlamentuak justiziari Puigdemonten aurka jarduteko aukera ematen diola jakinarazten du. Baita Nafarroako 5 langiletik batek baja hartu zuela 2020an COVID-aren ondorioz. Horretaz gain, industria eta energia zuzendari nagusiak kargutik kendu dutela aipatzen du. Baita, Torresek Torres Delortzeko langile soberakina 89tik 67ra jaitsi duela ere. Gainera, Irunberrin pala kamioi batek harrapatuta pertsona bat hildela jakinarazten du egunkari honek. Eta kiroletan, Tximik alta medikoa jaso duela jasotzen du. Baita Superbikeko munduko txapelketak Los Arcosen proba bat izango duela ere. Gararekin jarrai dezagun. Titularrak Euroganberaren eren batek erreguzkoaren aurka bozkatuko duela dio. Argazkiaren bidez, PPRei hildela jakinarazten du. Horretaz gain, iragarritako 58 preso lekualdaketak duela zenbait astez geldirik daudela nabarmentzen du. Eta bukatzeko, 80 urtetik gorakoen arteko hobekuntzak eragin orokorra handitzea eragozten duela ere azpimarratzen du. Berria ikustera pasako gara. Titularra, hurbilketa iragarria zuten 58 euskal preso oraindik ez dituztela gerturatu da. Gainera, 2 irudi jasotzen ditu azalean. Batean, herrietan bidea libre dela erakusten du, eta bestearen bidez, PPRei zendu dela jakinarazten du. Horretaz gain, Europako Parlamentuak Puigdemonti, Ponsatiri eta Komini immunitatea kendu diela azpimarratzen du berriak gaurko azalean. Bestalde, Irunberriko lantegi batean kamioi batek harrapatuta langile bat hildela ere jasotzen du. Gai aldatuz, Kongresuan hizkuntza gutxituak sustatzeko ekin bidea aurkeztu dutela aipatzen du, eta amaitzeko, fadoak entzuten zituen gizona lanak Donostia antzerkisaria irabazi duela jakinarazten du egunkari honek. Euskal Herria irratiaren orrialde nagusia ikusten bukatuko dugu. Albiste nagusia positibo tasak berriro behera egin duela da, 2,2raino. Gainera, Txibitek Nafarroak COVID-19aren aurkako egungo murrizketak luztatuko dituela esan duela ere jasotzen du komunikabide honek. Eta azkenik, Torresek lan erregulazioko espedientea 77 kaleratzetara murriztea proposatu duela ere jakinarazten du. Pasa gaitezen gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur giro eguzkitsua izango da. Zerua hodei gutxirekin egongo da, baina goizean goiz lainoa agertuko da barnealdeko zenbait lekutan. Gainerakoan, erdi-mailako hodeiak eta goi-hodeiak tartekatuko dira. Hegohaizea ibiliko da nahiko ahul eta arratsaldean ekialdekoa kostaldean. Lehen orduak hotzak izan arren, tenperaturak gora egingo du. Beroenak kostaldean 15-17 gradura iritsiko dira eta barnealdean 13-15 gradura. Bihar, ostegunean, eguraldia aldatzen joango da. Goizean goiz, zerua partez hodeituta ikusiko dugu, erdi-mailako hodei eta goi-hodeiekin, eta behe-lainoa ere sortuko da. Egunak aurrera egina ahala, hodeiak iristen joango dira, eta arratsaldean zerua oso hodeitsu geratuko da. Orduan, euritara joko du denean, ipar partean eta gauean bereziki.
Hego-mendebaldeko haizea ibiliko da hasieran, eta arratsaldean ipar-mendebaldetik finkatu eta indarra hartuko du. Temperatura maksimoak hego-haizeari esker igo egingo dira, ipar partean bereziki, baina haize aldaketarekin batera freskatzera egingo du. Kaixo, Itziber, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Egunon zuri ere, harra dota. Bai. Bueno, zu naturkoneko kidea zara, ezta? Nolabait naturaren kontserbazioaren alde lan egiten duen erakunde bat, edo? Holako da? Azaldu agian zuko beto. Esango genuke dela elkarten elkarte bat, ez? Naturkonen elkartzen gara Gipuzkoan eratuta dauden edo ezagutzen ditugun natur talde eta talde ekologista dena. Ez dakit nola koordinadora deitzen da horietako bat edo elkartean elkartea, beraz, naturkoneko kideak gara beste elkarteko kideak ere. Hor ordezkatuta gaudenak edo naturkoren izenean idazten dugunak. 14 bat edo natur talde eta talde ekologistak osatzen dugu naturko. Orduan pixkatenen artean indar gehiago egiteko, ez? Ala antolatzeko. Bai, talde hau berez sortu zen, mende honen aurreneko hamarkadan kasik, sortu zen 2011 inguruan edo hor Gipuzkoako Foru Aldundian aldaketa politikoa gertatu zen eta natur konservazioaren arloan politika gauzatzen dituen saila ere aldatu zen eta hor ikusi zen aukera bat, orain arte bizi izan den kudeaketa, natur kontserbazioan ikusi den kudeaketa hori beste norabide batean jartzeko. Eta hori izan zen arrazoia, aukera hori ikusita, leiho txiki hori izanean, elkarren berri baginen elkarteak batu ginen, eta erabaki ginen, aukera bat genula, administrazioari beste norabide bateko politikak ez aurkezteko bakarrik, baizik horien bidean guk ekarpenak egiteko, eta hori da egin genduna. Gurea da orduantza mendiak eta naturaren zaintza, gure saila, eta sail horri egin genizkion hainbat proposamen, 2011an, hori natur kontserbazio beste norabide batean jartzeko, ez izateko guztiz lehen sektorearen ustiapenari begira egiten den politika bat, eta hori izan zen izate arrazoia hor sortu ginen eta ordundik gara begitu. Eta gaur egun nola dago egoera? Egoera kakarra bat. Gure irakurketa hasiera bere etzan oso erraza izan, ze justu sail horretan zuzendari jarri zituztenak, ez zetozen ikuspegi berriarekin, ez zetozen aldaketarako ikuspegiarekin, orduan txokea bere bizikoa izan zen, guretzat leiho bat izan zena, momentuan pareta bat bihurtu zen, eta hasieratik hasi behar izanen duen borrokan, ikusarazten, aldaketaren izenean agindu zuten horretan ez zegoela aldaketari txikiena. Orduan hasitako borroka hura legealdi hartan erdibideratu zen, legealdiaren bukaerarako etorri zirelako aldaketak, batez ere basogintzaren bidetik etorri ziren aldaketak, nolabait administrazioa konprometitu zen eremu publikoetan, monolaborantza eta espezie exotikoak alde batera uztera, eta bertako espezien basogintza eta baso berreskurapena lehen estera hori bat, eta bestetik guretzat oso mugarriak dira baldintza batzuk onartu ziren esate baterako, 2030etako maldak dituzten aldapetan makina astunak ez sartzea mendietan, ez? Hori guretzat bere bizikoa da, zuen Nafarroatik ez dakit, zuen Nafarroa iparraldeare hola duzu eta Gipuzkoa guzti aldapa da. Gipuzkoako bik aldapa da, orduan guretzat alako teknika agresiboak ingurumenean, sekulako eragina daukate, eta ikusarazi genuen hori, eta gutxinez eremu publikoetan babestutako eremuetan halako konpromisoak lortu genituen, baina justu hori lortu eta hurrengo legealdia berriro aldatu zen, berriro PSOE sartu zen, eta atzera egin genuen. Lortu genuen apurra, atzera. Eta orain momentu honetan zeintzuk dira zuen aldarrikapenak edo borroketak? Borrokak berdina izaten jarraitzen du. Ikusten dugu, sail honetan arduradun diren hauek ez daukatela natur kontserbazioen aldeko politikarik.
hauen zail honentzat, orantxe bertan ikusi dugu EAeko Natura 2000-ari buruzko halako ikusentzunezko txiki bat, eta ez dakit, oso kirindoak eta badituzu hor inguru horietan, eta gureak ere, EAek ere horrelako inguruneak balitu bezala, guztiz naturalak, ondo kontserbatuak, eskaparatu dutxa da. Horren atzean ez da kudeaketarik, eta ingurune horiek baldin baditugu da, gizakia horraino ez dalako iritsi, beste lekueta iritsi dan presioarekin. Eta hori da, gertatzen dana, eta momentu honetan daukagun arriskua da, babestu ditugun eremuen egoera ekologikoa bera ere, edo ez dala aztertzen, ez dalako ikertzen, edo eta ikerketarik egin gabe, eta ingurumen eraginak neurtu gabe, era guztietako jarduera baimentzen didala, inpaktu handiak eraginez. Orduan, kezka eta batzuetan haserrea ere bai, administrazioak berariazkoa duen zeregin hori, natur ondarearen zaintza eta berreskurapena, ez duelako betetzen. Ez duelako zeregin hori serio hartzen eta betetzen. Eta orain konfinatuta egon eta gero ez badirudi guztiok gehiago apreziatzen dugula natura, mendia eta espazio hauek, ez duzu esomatu aldaketarik? Hor bai, hor xoka handi bat gertatu da, ez? Batez ere bailara batzuetan guk hemen Gipuzkoan momentu honetan esango genuke ditugula, hainbat frente, ez? Ekologismoa birikita ditu, eta natur kontserbazioak zar esanik ez, 11 frente, ez? 11 guda txiki ditugu, baina medioetan esango genuke naturko ikusarazten dutenak bereziki dira bi, bat basogintza, sekulako borroka daukagu eta hor xoka handia gertatu da, eta bestea da, Aralarren inguruan, eta pentsatzete hortik zuen interesa ere naparrak zeaten ez, eta hori zuen putua ere bada, Aralarren inguruan daukagun, esango genuke beste gatazka bat, batez ere lehen sektoreko eta abeltzaintzaren arduradunekin batez ere, eta gatazka daukagu guk beti administrazioarekin, gero medioetara, esango genuke abeltzainen da ekologisten arteko kontu bat bezala agertzen da, baina benetan guk gatazka ez daukagu haiekin, eta desadostasun handiak eduki daukagu administrazioarekin. Basogintzan gertatu da xoka handia, zer gertatu da zuk esan duzuna. COVID-19 pandemia honek jendea mendietara bidali du, herrietatik bota gaituztelako, eta asko orantxe hasi dira konturatzen gure mendietan zer dago. Eta gurean zer gertatu da, lehendik hemen gehien geneukan landaketa, pinuarena, Spinus insignisarena, gaixorik da, hainbat namarroia, hainbeste gaixotasun ditu, eta tokatu da gulpetik hektareak bota beharra, ez? Eta hemen basogintza industria da, deigarria da, esan nahi dut, mendiak lantzen dira, hori Nafarroan ez da, leku askotan mintza lantzen dira, baratzak balia bezala, ez? Makinak sartzen dira eta porruak bezala botatzen dira zuhaitz guztiak eta landatzen dira berriz porruak balia bezala. Batetik jendea konturatu da, kudeak eta eredu horrek daukan eragine ingurunean, lurzoruak kaltetzen dalako ikaragarri, hektarea lurrari gara galtzen, urte oso gutxitan, zeta aldapa horietan biluztutako lur horiek euriak eramaten ditu, eta ikusi bestik ez dago, gure erreka guztiak marroiak itxasoratzen dira, eta hori ez da normala, hori kudeak eta baten eredua da, ez? Eta gero kezka eragin duen beste kontu bada, pinuaren ordez, sektoreak, egurgintza sektoreak lehen etxi du eukaliptua. Eta hori izaten ari da beste borroka ikaragarri bat, ez? Bizkaiatik dator, Bizkaiaren eremu ikaragarria da eukaliptoz beteta, ez? Prozesuari berari galizifikazioa deitzen zaio, orain iritsita daude. Eta orain, Gipuzkoan daukagun gerra da hori gelditzea, ez? Ikusaraztea beste basogintza eredu bat posible dela, eta gaina beharrezkoa daukagula, esan nahi dut. Eredu honek ez bakarrik bioaniztasuna kaltetzen duelako, hori dudari gabe, baizik eta lurzorua beraren emankortasuna kaltetzen duelako, eta hori ikaragarria da. Nolabait ari gara etorkizuna oso urte gutxitan baldintzatzen. Hori gerra handi bada, eta herri, hainbat hitzaldi, hainbat EHUk ere ikerketa bat egin du bermatzen duena, eta erakusten duena, zein gurumen kalte ditu, eukalipto landaketa hauek, eta hor daukagu borroka ikaragarria administrazioarekin, ez du diruz laguntzen eukaliptoa landatzea, baina landaketa horien kudeak eta laguntzen du diruz nolabait, ez du eragozten landaketa horiek egitea,
Eta gero, batetik, eukaliptoaren gerra honetan ez digu laguntzen, baina okerragoa dena leheno monokultibo bidez lantzen zen egurgintza sektore hori berriro ere monokultiboekin beste espezie batzuekin lehenesten du aldundia, baita ere lurretan ere. Ja, harrituta ez horrekin gaude oso azarre bebeak dituen lurretan ere ari dela sartzeko beste pinu klase batzuk, ez? Berriro ere monokultiboarekin. Eta ezin dugu ulertu. Ezin dugu ulertu ze egurgintza gizartera ekartzen baldin badugu, gizarte terminoetan ez du onurarik. Guztiz dirulaguntza publiko kudeatutako sektore bada, eta gaina ez da errentagarria, herritarrontzat. Hau da, hasiko bagina kalkulatzen baso publiko horietatik egurrak ematen duen dirua, eta hori banatuko baginu biztanleko, ez daukagu apenas mendi publikorik eta eskudak eta oso ezberdina Nafarroatik, pentsa Aiako herria batean, herriak dira Irun, Pasaiak, Donosti, Aiako herrian lortu daiteken egur guztiaren dirua zen bada, biztanle horietan banatzen bada. Ez da kasentzik, absurdoa da, hau da, sektore baten mesedetan egiten den kudeaketa eredu bat, egurgintza sektorearen mesedetan, eta ez dugu ulertzen, ez dugu honesten, eta kezkatuta gaude. Kezkatuta gaude sektore horrek daukan indarrarengatik, kasik monopolio bada, diru publikoz lagunduta. Eta hor daude, basogintzarekin hor daude, borroka bizian, ea pixkat jendea konturatzen den, eta indar egiten den gutxienez administrazioaren aurrean, ez? Egia da, lur jabe gehienak pribatuak diala, lur publiko oso gutxi daukagula, baina administrazioari eskatzen diogu nolabait laguntzea beste egurgintza eredu bat, ez? Estana monokultiboan eta makinari astun hauetan, eta ingurumen eragin hauetan oinarritzen, ez? Hori da borroka bat. Eta bestea, ez, Aralar inguruan esan duzuna, horrek gertatzen zen. Bueno, hor gertatzen dena da, honen antzeko zerbait. Azkenean, Aralarko larreak mankomunidade baten eskuetan daude, hainbat herri osatzen dute mankomunidade hori, publikoak dira horiek ere. Eta hor gertatzen dena da, guk hor ikusten duguna da, han ere abeltzantza ereduak eragiten duen inpaktu ez dela neurtzen. Beste erabakia izan da, ez? Parke naturala da, parke naturala izendatu zen bere garaian daukan ondare naturalarengatik, eta kudeaketan hori ez da lehenesten. Itxu-itxuan lehenesten da abeltzaintza, abeltzaintza eredu ezberdinak planteatu gabe eta egunkoak dituen eraginak kontuan izan gabe. Horrek izan esan nahi dut, Aralarren ez dago larrerik mantentzerik abeltzaintzari gabe, hori badakigu. Abereak hortik aterako bagenitu pixkana Aralar bihurtuko litzateke baso. Eta dagoen bezala, esan nahi dut gaur gaukoz, belardiak interes komunitarioko habitatiak dira eta behar ditugu, hori noski, eta hortarako abeltzaina behar ditugu, eta horrekin oso gaude, baina problema zein da. Gaur gaukoz, abeltzaintza profesionala gainbeheran doala, gero eta hartzain gutxiago ditugu, daudenak gero eta baldintza seguru asko okerragotan edo barrela irudikatzen dute den sektorea, eta horien horrez, eta hartzainak gutxitu, abeltzen profesionalak gutxitu, abelburuak ugaritzen ari dira. Eta arrazoia zein da, aixialdiko abeltzaintza daukagula. Gero eta abeltzaintza euren lanbide berariazkoa esten, gero eta pertsona gehiago dituzte abereak horrelako eremuetan, honetan Aralarren. Eta, klaro, zuk herrian egiten batuzula, baserrian bizi bazara, eta zure abelburuak mendian badituzu, behar duzuna da herritik mendirako distantzia txikitu. Eta hori egiten da errepidekin eta azpiegiturekin. Eta hori da borroka, horrelako azpiegitura gero eta gehiago eskatzen dituzte abeltzan ez profesional hauek, eta guk esaten dugu hori ez dela eredua. Bultzatu eta lagundu behar direnak direla abeltze profesionalak. Justu, gehien gaur eguneko ekonomia sistema honetan gehien kaltetzen ari direnak. Ze ez da estudea krisi bizien dagoela, lehen sektorea, gutxienez Gipuzkoan krisi bizien esplotazioak eta esplotazioak desagertu dira urte gutxiko. Baina horren ardura ez da ikusten. Gu eskatzen ari garena da horri buelta ematea zentzuzkoagoak eta jasangarriagoak diran ereduekin, abeltzaintza ereduekin. Eta hori bilatzen dugu, daukagun ondare naturalaren eta lehen sektorearen arteko oreka. Eta hor ere hartu da administrazioak du. Administrazioak laguntzen dituelako esplotazio eredu batzuk edo besteak. Eta hor ere borroka bizia daukagu, hori administrazioarekin kasu honetan,
diputazioa da, hor ere, esango genuke foru aldundia da, baina mankomunidadean bertan ere hainbat herri daude, eta herri ordezkari, gerra deklaratu digutena guri gu bagina bezala mamuak eta hor ari garenak hori kaltetzen ez jauna, guk ez daukagu abeltzantzaren kontra ez, daukaguna da abeltzantza eredu horren kontrako diskurtsoa eta praxia, ez dugu nahi pistaz eta azpiegituraz osatutako menditik, ez dugu mendien industrializazioa nahi, uste dugulako ez dela behar dena beste eredu badal, ez dana intentsifikatutako abeltzantza bat, baizik den osan bezala ez, estensioa eta oreka bat bilatzen duena, ez. Abelburu gehiagi dago, Aralarren. Ardia gutxitu dira, baina ikaragarri ugaritu dira ganadua edo behiak eta zaldiak, ez? Beharrak, kasunetan behorrak. Orduan, eragina handia bada, ardiena bai. Bai, denaen Aralarren jadanik pista bat egina dago, ez? Bai, horrek eragin zuen saltza, ez? Hor daude, bere garaian, Aralarko ordenantza planak onartu zian, eta ordenantza plan haietan ikusi zen, eta hala pista gehiagoren beharrik, ez? Txabola guztiak berritu zian, egin zen halako azterketa bat, eta urrutien zeuden txabola hiei eta beraien beharrak eta azetuz ordenamentu plan bat intzan. Ordenamentu plan horren aldaketa etorri izan aurreko legealdian, irakurketa mankomunidadeak egin zuen eta pista bat ere ikizun, gure ustez, behar zuten ingurumen, gure ustez ez, esan nahi dut, horre lanek eta naturkonen barruko bitaldek, epaiketeta eraman zuten kasua, ingurumen eraginen txostenak, ez zirelako behar bestekoak eta behar bezala egindakoak izan, hori da epaitegietan da hori. Azkenean pista horien ingurumen eragina ez ala behar bezala zaindu. Eta baimendu zirela pistak, hori Aralar naturalek dauzkan arrisko horiek, ingurumen arrisko horiek kontuan eduki. Pistak irekitzeak bere eraginak ditulako, eta ez da bakarrik irekitzen dan ere artifizialotan, baizik eta beste hainbat kalte egiten dira, ez? Eta hori guretzat larria izan zen, eta ez hori bakarrik, pista hori izan, baina ez beste badago, edo dago proiektatuta eta hori nahi da, ez? Hori da horrekin gatazka handia sortu da, baina atzean da hona da, ez hori bakarrik, baizik eta hainbat herrik mankomunidade horretan ez, mankomunidadean bertan onartzen diren arauak behirak ere ez dituztela respetatu nahi, eta azkenean daukagun liskarra baintxo bertan maigenean mankomunidadetan hori da, hau da, orain dagoen, aurreko legealdian gehiengoa PNV alderdiak zeukan, orain EH Bilduk dauka, eta orain gehiengo honekin eskatu da, PNV legealdian onartu zen ordenantza betearaztea, eta orain PNV ordezkaritza daukaten alkatek kejatzen dira, esanaz, neurri gogorrak hartu dituela, neurria gogortu egin dituela oraingo legealdiko mankomunidadea, baina, klaro, araudi hori aurrekoan onartutakoa zen. Azkenean gure ondorioa zein da, nahi dena dela hor inolako kontrolik ez egotea, eta kontrola izatea abeltzaine beraien nahi duten bezala egiteko, eta ezin da. Hori parke natural bada, interes ezberdinak daude, erabilerak eta ezberdinak dira, eta guztien gainetik lehen etxi behar da natur ondarearen kontserbazioa eta berreskurapena. Horregatik dalako parke naturala. Onartuta ezinbestekoak direla gaur eguneko habitat horiek eduntzeko abeltzainak. Baina, klaro, kudeaketak izan behar du arduratsua, ez edozein modutakoa eta gutxi batzuen interesekoa. Hori da borroka. Orduan, herritarren artean ere nolabait banaketa bat egongo da. Bai, klaro, saltza handia dago, mankomunidade hori osatzen duten herria gaina txikiak dira, eta holako herri txikietan beti gauza guztiak, pasaratzen dira, eta oso modu intentsoan, ez? Eta bai, saltza badaude, abeltzainen interesak aur gaukoz, ordezkatzen dituzten horiek kokatzen direnak, beste batzuk esaina alde, kontua da, askotan behintzat, gertaera berak ere ez dirala plazaratzen diren bezala. Momentu honetan, salatzen zaio, irakurri izan dugu, ez? Alkate hoia gaur egun den baten hitzetan nolabait EH Bildu adiote den naturkonen kontuak eta baliatzen, da holako gauzak horrezta horrelako zer.
Naturkonek oso argi dauka, eta ez daukagu guk EH Bildurekin, horretan inolako loturarik, guztiei eskatzen diegu, partidu guztiei horretan izatea zintzoak, PNV berari ere bai, eta da, natur konservazioaren lehenestea, gauza guztien gainetik, urtako dalako partea, eta horretarako bilatzea modua. Hori da hor da gatazka, eta hor ekologistak alderdi politikoekin eta nahaztea, eta hori guztiz interesatua eta faltsua den kontu bat da. Horren atzean dagoena da, aretzatza eredu baten inguruko talka. Guk eskatzen duguna da, hori izatea profesionalak lehenestea hor, izatea arrazoizko kudeaketa bat, jasangarria, eta aisialdiko abeltzaintza eredu hau mugatzea eta horren interesa, desde luego ez lehenesteaz, horrek ingurumen eragin ikaragarria, lehen osan ditudan arrazoien batik. Hori da talka dagoena hor, eta itzen berko litzatekena zein dan abeltzaintza eredua eta zein lehen etxi behar da, batez ere administraziotik. Danak ez daudelako balditza berdinetan eta eredu guztiek ez daukatelako eragin bera. Hori da gatazka, eta hori da guk ikusten duguna, abeltzainen ordezkariek ez dutena plazaratu nahi, honetaz hitz egiterik ez dutena. Borroka nahi dute eta gatazka beste leku batzutan topatu, guk esaten dugu ez. Guk nahi dugu egin abeltzaintza ereduari buruz zintzoki. Zeintzuk dira favoratuak, zeintzuk ez, eta zein dan jasangarria eta zein ez parke natural batean. Eta zuek naturkonetik orain zeintzuk dira aurrengo pausoak edo zer egin zuen? Guk saiatzen ari da, gure borroka batez ere beti dago bideratuta administrazioari, administrazioari eskatzen diogu bete dezala bere lan. Lehenik eta behin eskatzen dioguna da, Aralarko larreen egoera ekologikoa aztertzea. Horren lana egitea, ondare naturalaren ikerketa eta zaintza gauzatzea, hori da horren da. Ikusteko benetan kudeaketak bat izan edo beste izan zer egin daukan, ezinbestekoa da. Bigarrena eskatzen duguna da, Aralarko larreen kudeaketak oinarri zientifiko bat izatea. Hau da, badaude moduak, habitat zelai batek, belardi batek izango genuke, ze ganadu karga izan dezakeen neurtzen dutenak. Teknika horietan baliatutako abeltzaintza eredua eskatzen dugu. Ganadu karga horiek kontuan hartuko dituenak eta eragin horien jabe izango danak, ez? Eskatzen duguna da, bai, pistak eta horrelako itzulezinak diren ingurumentalteak ez eragitea. Horiek itzulezinak dira eragiten dituzten higaduran kontuen batik orduan. Eskatzen duguna azkenean da, oinarri zientifikoekin, oinarri zientifikoak dituen kudeaketa eredu bat, bertako ondare naturala babesteko eta kontserbatzeko. Hori da eskatzen duguna, eta eskatzen diogu horren arduradunari, eta da administrazio. Eta jarraituko dugu hori eskatzen, eta bitartean, guk abeltzainekin, gustora mantenduko genituzke elkarrizketak abeltzaintza eredua hitz egiteko. Baina ez etxai terminaletan du eta ekologistak eta kaletarrak eta ez. Horrelakorik ez da. Da ona da abeltzaintza ereduarekiko ikuspegi ezberdina. Aitortuta, berriro diot, ez dagoela belardirik hemen abereri gabe. Hori argi da, abere edo belar jale, hemen belar jaleak ere badaudeanak ez dira bereak. Baina ez da hori onartze dugu eta habitat horiek nahi ditugu. Baina ez edozein modutara eta ez egoera ekologikoa aztertu edo ikertu behar. Bai, ez dakit ja bukatzeko zerbait gelditu izan den, aipatu gabe, edo zerbait gehitzea gustatuko litzaizuken. Ikusten nahiko argi gelditu dela, ez pixkatzen den kontua. Bai, naturkonek esate, eta hauek dira momentuan prentxan ditugun, eta tartean agertzen diren kontuak, eta guk ere idazten dugu, baina beste hainbat kontu daude, gaur-gaurkoz, administrazioak guztiz ez dituenak behar bezala kudeatzen, hasi eizatik, arrantzatik, beste 11 frente ditugu hor, eta luzea litzateke guztia hemen olako elkarrizketa batean lantzea, baina azkenean mezua berdina da, guk eskatuta daude administrazioak berezkoa duen betekizun hori, hau da, guztion gabe edo inorrena ez den ondare naturala, unibertsala baita, zaintzea eta berreskuratzea kontuan izan behar dugu, Gipuzkoan sekulako populazio densidadea daukagula, herritar asko bizi gara, oso lurralde txikia, eta zerbait ikusi badugu eta pandemiak erakutsi baldin badigu da, ingurumenaren menpekoa garela. Hau ez da tontokeri bat. Eta ardura hori, berari askoa administrazioa hartu.
berari dagokioz, guztiona den horren zaintza eta kontserbazioa orduan. Gure borroka hori izango da, bioanistasunaren eta ondare naturalaren aldeko borroka, eta segiko dugu, aldugun arte, gean agea, ez gara hontan profesionalak, ez gaitu inok ordaintzen, batzuk akaso hori dute, baina guk ez dugu hemendik sentimorik horratzen, beraz daukagun denborarekin egiten dugu alduguna, eta ongiratzen dugu nahi duen oro honetara, ez? Eta bide batez, badakin Nafarroan beste hainbat elkarte, eta gabiltza da, haiek ere sustraia bezalako koordinazio da, edo elkarte batean daude, eta hoxe, danak ongi etorriak, eta elkarren artean, bian zerbait egitera iritsiko gara, neko lan, bakutza bere lekuan, daukanari horre egiten. Bueno. Besterik ez. Mila esker, haitzi berdurik kontzerteagatik eta azaltzeagatik pixka. Aber nahi zirikitzen dizkiguten mug artifizial hauek, ez? Hortxe gaude, zuei behira eta zuek guri behira, ez? Guperretxik bildu ezinik eta zuek ondorko zapaldu ezinik, oztakin nola da, baina bintzat elkarri behira hortxe gaude. Aber noiz gehan, noiz kentzizkiguten lehendik ere gutxi genitu mug hauek eta aukera daukagu, horrotz joateko. Bai. Esperoan gaude guere. Mila esker, Aitziber. Zuei, ondo izan. Berdin. Udalerrietako albisteak ikusten jarraituko dugu. Eguesibarrekin hasiko gara. Sarrigurenen eta Gorraizen erroldatutako bizilagunei epea ireki zaie Sarrigurengo hiri baratzetako itxaron zerrendan sartzeko. Eskaera egiteko epea martxoaren 31 arte dago zabalik eta eskaerak jasotzeko ordutegia goizeko 8:30 ordu 2:30 izango da Eguesibarko udaletxeko herritarrentzako arreta bulegoan. Iruñean, datorren astean jarriko dira abian, Iruñeko udalak hiri osoan zehar jarriko dituen ibilgailu elektrikoendako 33 kargagune berrietatik 5. Une berean, hasiko dira ibilgailu elektrikoak kargatzeko 28 leku berri jartzeko lanak, maiatzean erabiltzen halko direnak, eta udalak lagatutako espazio publikoetan jarriko dira. 28 lekuak 12 kargagune berritan egonen dira, eta datorren asteko 5 beste 4 lekutan kokatuko dira. Datorren uda baino lehen, 33 kargagune berri martxan jartzea aurre ikusten duen estrategiaren lehen urratsa da hori. Eta hori esker, orain arte hiriburuan zeuden 6 puntuak ia 6 koztuko dira. Horrela, Iruñeak azpiegitura horren garapenean aurrera pauso handia emanen du. Eta ibilgailu elektrikoak kargatzeko erabilera publikoko zerbitzu onenak dituen Espainiako hirietako bat izanen da. Egun, Iruñean udalarenak diren 6 gune daude. 3 kargagune bikoitzetan banatuta, San Ignacio, Eskirotz eta Arkadio Maria Larrauna kaleetan. Datorren astean, abian jarriko diren 3 kargaguneek hiriari ibilgailu elektrikoendako karga azkarreko leku berri bat eta karga erdiazkarreko 4 leku berri emanen dizkiote. Autobus geltokiko taxi geralekuan kokatuko dira, Sanduzelaiko Zibiboxaren ondoan eta Buztintxuri ikastetxe publikoaren ondoan. Lanak hasiko diren 28 gune berriak hiri osoan zehar banatutako 12 puntutan edo kargagunetan kokatuko dira. Karga azkarreko 6 leku berri eta karga erdiazkarreko 22 leku berri izanen dira. Kargagune berriak hiriko bide korapilorik garrantzitsuekiko gertutasuna kontuan hartuta aukeratu dira. Iruñean zehar ibiltzen diren zein iragaitzaz dauden ibilgailu elektrikoei zerbitzua emateko xedez. Kargagune erdiazkarrak biztanle dentsitate handia duten bizitegi eremuetan kokatuko dira. Eta establezimendu edo jarduera dentsitate handiko eremuetan. Beraz, zerbitzua emanen diete, auzotarren edo horra aisitokietara, erosketetara edo lanera doazen pertsonen ibilgailu elektrikoei. Gaurkoz, hau izan da guztia. Mila esker hori egoteagatik eta bihar arte. Zenbat bider
hain betirako eta eder, baina hor ez dago ezer, ez dago ezer, begira hemen, ikusi duzu zua zer den, azken marra pasatzen nueien, gidoia ez da zuk uste bezala, borri txori pata nire azala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago, ez dela uste bezala, borri txori pata nire azala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago. Ez dut itxaroten aukera bat, erloju hori botata daukat, ederra eta piztia naiz ni biak batera, nik daukadana beste, inork ere ez dauka, ezazu segi bilatzen gaztelu irrial hortan, ez kristalezko zabaidun urrezko kaioletan, iaz egin dut urrun, nik hormak lehertu ditut, atera zaitez itotzen zaituen soinekotik alba duzu, gidoia ez da zuk uste bezala, horri txuri pata nire azala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago, ez dela uste bezala, horri txuri pata nire azala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago. Ez kontatu ipuin hori benga, sutan kiskalida zure mozorroen denda, sagarra otxu eta lotiaren leyenda, ipuin hau spoiler batekin hasten da, gidoia ez da zuk uste bezala, horri txuri pata nire azala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago, ez dela uste bezala, horri txuri pata nire azala, hemen idatziko dugu dena, ipuinik ederrena, printzesa hau esnatuta dago. Printzesa hau esnatuta dago. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.